azterketa eguna garazi? Kontrol eguna. Kontrola barkatu bai. Ez da Ez da definitiboa. Ez da finala, ez da hau da ezoikoa. euneko 100, hau da gure euneko 100. Gero dator euneko, da mitiko beti, en plan euneko 100 taldeko lana, euneko 100 jarrera, euneko 100 kontrola. Eta gero ja euneko 70 azterketa. Beti dago, bai, beti dago denbora azterketan nota lortzeko. Always. Ba, kontrola deituko diogu. Amarre. Bueno, esan dezagun bat. Baina kontrol eguna da. Nor kontrol. Urtarrilean esan genuen genaukala @goodreadsen kontu bat eta reto bat egin genuen gure buruari. Gaur egun sentitzen detena gehiago trampa bat bezala. Eta ez reto bat bezala. Eta jarri genuen helburu bat urtean irakurtzeko ezakit 35 liburu delako zerbait. Ez decir, 35, gehiago 35, 70. Bueno, hor gainitu duzu behintzat. Geizki goaz. Egia esan penkatzen ari gera. Goaz. Segun Goodreads, gure helburua lortzeko astean 2 liburu irakurri behar ditu. Osea, fatal. Nik orain arte bizi izan dudan esperientzia da oso txarra. Irakurritu dan liburuen erdiak ez zaizki gustatu. Beste batzuk irakurri ditut, baino txarrak ziran liburuak. Disfrutatu ditut, baino gustatzen zaizki delako mierda ona. Osea, como neri Kim Kardashian eta Keeping Up with the Kardashians gustatzen zait, baino mierda bat da. Baino hor zoaz denboraz kanpo. Hori ja pasada garazi ja zaizkigu gustatzen. Zaizkigu gustatzen. Kardashian ez bak. Pues, tío, es que Netflixen dago beti... Pero ya vale, tío. Ya, pues, ez moralitan zoaz. En plan gaur egun? Ez que nago 2016. Bueno. Osa, nago Chloe lamarrekin uzten eta horrelako movida. Eta horregatik ez dut irakurtzen, tío. Ez que... Egia da, batzutan erabaki behar da, nik egia esan otxaietik aurrera deukitut irakurketa oso txarrak. Orduan, zein nun nire ohitura honak guztiz puskatu eta bilakatu berriro serien jonkie bat. Ikusitut serien mierda guztiak jazakitze gehiago ikusi. Gero komentatuko egu ze gauza on batzuk erari naiz ikusten. Eta gero nahi dut esan ze daude nola baita literaturaekin lotuta. Bueno, hori aipatu behar dugu. Modu oso lausoan, ez pentsa, sin más. Baina, bueno, orduan, zengo dugu pixkat errepasatuko dugu, orain arte ze gertatu den, ze irakurri dugun, nola sentitzen gera, ze momentutan gaude. Zein da aurre ikuspena, porque hay que remontar. Hay que remontar eta... Udan aukera ona dago. Eta baina ondo... Ze batzuk dituzte opor pila bat. Orduan, jarrituko dugu. Esan dugu goaz gaizki. Goaz gaizki eta goaz gaizki oraingoz bastante tragiko. Orduan, karo, hemen eta goaz gaizki irakurri dugulako gutxi eta nik irakurri detenari eman diot puntuazio nahiko kaskarra. Ikusiet. A ber, hemen The People dago en plan galdezka, eta zer da Goodreads? Claro, porque guk esplikatu genuen Goodreads zertzan, baina nik ulertzen dugu agian urtarrilan, jendeak ez zula ezagutzen gure programa, ja ekainan gaude. Baina gure programa, baina Goodreads, kariño ezagutu, osea... Nik zurekin ezagutu nuen Goodreads. Bueno, berriro, Goodreads da, hauetako beste sare sozial bat, orduan... Aplikazio bat ere bada... Twitter, politikariak eta insultatzeko, gero dakagu Instagram gure bizitza la hostia dela esateko. TikTok. Hori TikTok ere, orain dantza pixkat egiteko. Ez, parre egiteko, tio. Gero bere Gibraltar zer den ezagutzeko, Amalia, zer da hori? Ez que daude Gibraltarreko jende pila dago TikToken, tio, da, universo paralelo bateko, osea, agertzen dira. Jendea esplikatzen zer den Gibraltar... Ez que gondo zaude Gibraltarren, Amalia. Ez que nio nintzen lehen urtean, ez dela 2 urte, eta hori da, en plan, nola esan? McDonald's. Ekosistema oso partikular bat, osea, zu juten zera, eta horrik uste dituzu, en plan, British people... Da, Andaluzia meets London. Nola eskatu detea Londonen, Amalia? Ez, hau da, espontaneoa izan behar da. Da, pues, hori, British pertsona burura etortzen zegunean, imaginatzen dugun hori, eta gero, esate dizu, hilo, eta horrazten da, bere Andaluziako azentorrekin izketan, nik ulertzen ez detena. Eta dago Spanglish arraro bat ordu nahi bazute, TikToken dago jartzen zute Gibraltar eta... Bueno, orduan, sare sozial hauek ez da asko aportatzen dute, adibidez Instagramek ere asko aportatzen du, nik azken aldian algoritmoak ez dakit zer du nerekin, baina ematen dunez, nere mezuak dira interneten dirua lortu nahi detela. Naizela, en plan, super ambiziosa, eta nahi detela izan, en plan,
un tiburón, osea, ez dakit. Eta azken aldian, iristen zaizkit mitiko publizidadea eta horrela, eske da, esperpento bat iristen zaitena, Instagram montara, begira. En plan, dago post bat, iritsi zaitena lenguan, ¿por qué hay que levantarse a las 4:30 de la mañana? Hori da ikuste, nik esango dizut, hori da ikustezulako Keeping Up with the Kardashians. Horregatik ez izango da. Claro. Gero beste post bat. Jende hori ez dago ondo, cariño. Hori da, estatu batutan dituzten gauzakolako, esnatzen diago izeko lauretan, ite dute lan egun osoa, errezatzen dute, dirua egiten dute. En plan, baino, eske mezua zan, zergatik da superideia ona lauterritan esnatzea eta nik pentsatzen, baino, hori ez da osasuntxua. Hori, ¿qué dices? Depende. Total, horrela dakazu denbora egiteko kirola, erdakazu, no seke, bai, eta orduan kokaina hartu behar dezu, porque kafeak ez du funtzionatzen. Goizeko lauretan eta nahi dezuna da abdominalak egin. Claro, eske da. Hori da, horretarako altxatzen dia goiz. Eskolako mezuak Instagrametikan, mesedez, osea, kendu. Gero beste bat zan, lan batera zoa zenean, ez dezu pentsatu behar, aber zenbat diru lortu behar dezun, da, esperientzia. Hori esaten zuen, Snoop Dogg. El que está con el porro tendría, ¿sabes? O sea, baina dauka tipo bat kontratatuta bere porroak liatzeko. ¿Qué dices? ¿Qué dices? Liadore bat dauka. Ai la hostia. Bueno, total, eta horrelako tipo batek hori esaten digo, bai, osea, nik 8 ordu edo gehiago egunean inbertitu behar ditut lanean, eta nik alko banu egon nintzake ondartzan mojitoak eraten, ¿vale? Haber sido rapera. Señores, evidentemente, lan batera juten zatenean, mesedez, lehenengo gauza soldata galdetu, ¿vale? Osea, es que da importante. Baina mezu mierdak bidaltzen dituzte batzutan Instagrametik, orduan. Mezuiek ez dira kontuan hartu behar. Kontuan hartu behar diren mezuak dira Goodreadseko mezuak. Eta gure kontuko mezuak batez ere. Bai, etza Maria. Bai, ze... Bakizute eminencia intelectual. Totalmente. O sea, una fuente de sabiduría. Orduan, esan dakoa, bueno, Goodreads hortan, urtero, urtarrilean, esan dezakezu, wow, erronka da, zenbat jarriko dioten ere buruari, eta esaten dezu, bale, irakurriko ditut 35 liburu, berez, jendeak jartzeitu asko zeio, baina 35 liburu dira, hilabetean 3 edo. Igual jende hori dago estable, dena arazorik gabe. Ez dakit, edo ez. Baina kontua da gaudela pixkat, justu. Pixkat asko. Pixkat, bai. Al grano. Osea, zer esan nahi du honek, zer egin dugu orain arte. Gure txuleta izango da gure Goodreads kontua, basikamente, esan beharra dago gure kontua jarraitzen bali dute, ikusi dezakezuela guk zer irakurri dugun aurten, eta irakurri dugun horri ze puntuazio eman diogun. Eta inspiratuta gaudenean, idazten ditugu laburpen txikiak. Normalean, nik idazten ditu laburpenak, Amaliak idatzi bartitun aspaldi baten, eta horrendikan inspirazioa da iritsi edo zer gertatu da, Amalia? Bueno, eske ez ditut esperientzia honak eduki, eta ez dut nahi ere paso, osea, ez dut nahi jarri, me parece una mierda. A ber, nik konturatu naiz, nire Goodreadseko izartxoak eta ikusita, naizela supermaja. En plan, kosta egiten zait. Edo irakurketa honak izan dituzula, esan behar nizun, baina gero vale. Pena ematen diren izartxo jartzea, porque batzutan esaten dut, eskena igual ni naiz, ez da liburua betikoa. A ber, baina zer esan nahi dute izartxoek, niretzako, claro, 3 izartxo da gustatu zait. Osa zenete. 3 izartxoa da ondo. Gustatu zait. Bida ez. Bida... Sin más. Bida, baino ez da en plan fatal. Igual da... pixkat aspertu naiz, edo zerbaitek ez zaitu konbentzitu, baina ez da en plan fatal. Osea, etzea aserretzen bukatzen dezunean. Eta bat da, aserretu zera. Eta gero jada ez dezunan puntuatzen, eta ez dezunai ez da sartu ere zure zerrendan. Baina, posible da ez puntuatzea? Bai. Aniko genekin. Markatzen zu irakurri bezala eta jazta. Bai, ebaluazioa gero ja nahi baitu zaite dituzu. Bale, 5 izar eman dizkiozu, libururen bati? Bai, eta ez ekarri... Nik bakarrari. Jo, hau da... Baina hau aipatu zenun beste... Instaren elexilio, baina esan irakurriko ondula eta irakurri non. Baina gutxi irakurri eta estresatuta. Ematen du hemendik ikusita liburu grafiko bat? Bueno, da novela grafiko bat, Instaren elexilio, zoragarria, oso ondo esplikatzen du Yemenen egondan gerra eta dagon gerra, porque batzutan Ukraniakoa eztanda egin zuenean. Beste egun bat garaziren buruan. Ez, eske, claro, baina eske Ukraniakoak eztanda egin zuenean, batean jendea konturatu zen gaur egun gerrak daudela. Egunon, bai, egia da igual, ondoan tokatu zegun zerbait dela, eta, por supuesto, bai,
seriotasunarekin jorratu behar den gai bat dala, noski baietz arduratu behar gaitun gai bat dala, baina eski gerra horrek garrantzia du, baina bestek baita ere, azten zegun zerbait. Vale. Orduan, kasu honetan, Yemenen zer gertatzen dan, oso ondo esplikatzen da, eta gero gainera asko gustatu zitzaiten zenik irakurtzen egon bitartean, gauza asko ikasten dituzu, baina novela grafiko bat da. Eta askotan novela grafikoak ere sakontasun maila hori ez dute. Azaretik gaiak jorratzen dira eta sakontasun batera iristen dira, baina igual gaian interesa bali makazu gehiago jakin nahi dezu. Kasu honetan, amaieran, novela grafikoa bukatzen denean, daude horri informatiboak. Orduan, esplikatzen dute Yemeneko konflikto hortan herrialde bakoitzak izandako implikazioa eta gaur egun, egia esan nik 2018ko edizio hartu dut, orduan, igual gauzak aldatu dira, baina pixka bat esplikatzen duena da, konfliktoa pixka bat sakonago. Eta egia da horrek eman ziola amaiera zoragarria, eta horregatik bostu. Oso da. Nire Bostizarreko liburua da, ez dauka zer ikusirik, horrelako ezerrekin deitzen da, todo lo que se sobre el amor. Eta da liburu bat superarina irakurtzeko, nik hau irakurri nun, nira maina arratxa baten plan liburu txarrak, no seke, esan nun, pinta mal, confort, tal, eta aukeratu nun hau, engoute serie bat orain, ekainan aterako da, idatzi du Dolly Alderton deitzen da, tipa inglesa batek, eta da liburu bat kontatzen dizuna bere maitasunan ikuspegia. Orduan, kontatzen dizu, hau idatzeko zuntze, 30 urtekin, 30 oso gutxirekin, horrelako zerbait, eta kontatzen dizu, bere harremana bere lagunekin, maitasuna, baina zentzuri zabalean bere esperientziak, bere lagunen esperientziak, bizipenak, ez da liburu autobiografiko bat, baina dauka autofikziotik asko. Eta tipa honek dauka, bango periodiko batean, zutabe bat erantzuten dituna, jendearen duda morosoak eta hola. Benetan. Eta orduan dago idatzi eta umore askoz eta hola, eta egia da itxura, nik irakurri nunan pentsatu nun, ematen du serie bat egiteko. Ze personajeak dira oso personajeak, historiak dira. Eta orain zer gertatu da, Amalia? Eta indute serie bat, ez aterako da orain ekainan, eta ikusiko por supuesto. Por supuesto. Itxura osona dauka. Baina hemen beti galdera, ze gomendatzen duzu? Seria ikusi baino lehen irakurtzea? Nik uste baiet, ze bestela ez duzu irakurriko. Bale, orduan, orain garaiz gaude, ez da? Eta oso erresa da irakurtzen, kapitulo laburrak dira, gehienetan bananduta daude gai aldetik eta suelto irakurtzeko irakurketarina da. Nik uste udararako eta oso aproposa dela. Eta oso positiboa azkenan gelditzen zaizun sentsazioa. Ez da igual maitasun romantikoaren garaipen superargi bat edo novela bat romantikoa, baino asko gustatzen zain nola hitz egiten duen maitasunaren inguruan, ez? Eta nola ze garrantzitsua den lagunarteko maitasuna, familiaren maitasuna. Askotan ematen du maitasuna aipatzen dagoenan dela bikotekidearekin dakagoen maitasun hori, eta ez, maitasuna askoz ere zabalagoa da, eta maitasuna oso desberdina izan daiteke, baina beti da maitasuna, ez da? Eta lantzen du asko hori, eta ezakit. Oso niri asko gustatu zitzaidan, disfrutatu nuen hori da, berda nahiko simplea, ez? Baino oso divertigarria, nik disfrutatu nuen. Gero, esan dezagun, hori positiboki eta okerrena. Okerrena, nik esan dakoa, enaiz bat ere gogorra puntuazioak ematerakoan, ze, askotan iruditzen zaitagian, nik ez detela igual ondo interpretatu liburua, edo arazoa ez dela izan agian liburuarena, baizik eta nire egoerarena, eta horregatikan, ez dela konektatu inbeste liburuarekin. Eta baina rebisatzen nik irakurritakoei emandako valorazioa, ikusi dut, valorazio kaskarrena izango lukela, lehengo saioan aipatu nuen por si las voces vuelven. Eta pixka bat iruditzen zait, jarri dut irukoa, hau da, gustatzen zait, eta gomendatzen dut. Iru da jarri dezun bajuena. Baina egia da azken aldian noala pinon fijo. Osan edet, ez naiz arriesgatzen gehiagi. Jute naiz, eleberrioetara badakitenak gustatuko zizkitena. Ordu nik banekin, por si las voces vuelven, gustatuko zitzitela, baino irakurri nunean, lenguan komentatu nuna, ez da. Igual pixka bat, batzutan diskurtsoa iruditu zaitela, igual pixka bat erromantiko egia. Eta horregatikan irukoa, baino benetan irakurri.
Oso interesgarria. Zure kasuan zein? Zuk ere batekorik ez zu jarri. Ez, baino halko nuke. Halko zenuke, en plan, maja bi? Jarri dizkiot bi izar, La Señora March, Virginia Feitorena. Hau neri amako paritu zidan, ze dago supermodan, entzun zuen, hori irakurle pila bat omen ditut. Da, tipa bate, Virginia Feitorrek nahizun publikatu ustez berez gaztelania zelenengo, eta ez zioten argitaratzen, eta total inglesez argitaratu zula, bestseller del New York Times, A ber, itxoen pixkat, lehenengo idatzizun erderaz. Nik uste edo proposamena, ze tipa ezakin nunga, Virginia Feito, no sé, ezakit, baina total, hau da nik ezakit ez dut asko investigatu, ulertu nunez, hola, eta da, a ber, ondo dago, thriller bat da, se supone. Neri honek eragin dizkidan sentimendua dia pixkate izan itunak irakurri nunean, Madame Bovary. Ai, Ez zentzu igualean, baino bai nola idazkerak nahi dizun transmititu pertsonaiaren bizipena. Orduan hori oso ondo dago eginda, sartzen zaitu Señora Marchen buruan, baina nau komentzitu guztiz historioak. Orduan, sin más. A ber, ondo idatzita dago, baina no era mi rollo. Bueno. Gero, La amiga estupenda, Elena Ferrante. Saga bat da, nik neukan kriston ilusioa irakurtzeko. Baina hori zantzan baiten, ustez, zenekan ilusio hori, batean, etzala bete, ez da, eta askotan, zetxarrak dian baita ere, liburuetan, ez da? Bai, sin más. Dakagun, esperantza hori eta gero ez. Jo que sé, tío. Gero, adibidez, irakurri nun inglesez, de repente, sin ser yo nada de eso. Sin ser yo nada de eso, ¿qué es eso? It ends with us. Colin Hoover, edo horrelako zerbait. Bai. Eleberri bat oso famatua dena interneten eta hola, ezakit hasi nintzen kasualidadez bezala irakurri nun, de repente inglesez liburu, oso erresa da ulertzen egia dago. Gomendatzen dut, irakurri nun osoa, zerbait da. Baino, bukaeraekin eta ez dakit, esken nun, espero, nikenekin zerren ingurukoa zen. Hori hasteko orduan, sorpresa igual hortik dator, izan daiteke, baino, eske nun espero, karo, azten ze irakurtzen eta ematen da izango dela liburu romantiko bat, eta zaude engantzada irakurtzen dezutal, eta derrepente da indarkeriaren aurkako liburu bat, genero indarkeriaren aurkako liburu bat. Igual etze den prest. Etze den prest, Amalia, etze den prest. A ber, eta ez da ez zerbait en plan hipergogorra, baino, eskenekin zerren ingura zen orduan, pues cosas que pasan. Orain ari naiz irakurtzen liburu bat, novela txina bat. Bueno, egia esan, nago momentu pixka tarraro batean. Japoneko irakurtzen. Bira, komentatuko dugu, ni ari naiz bizitzen oraintxe bertan momentu pixka tarraro bat, espero dut bukatu alizata liburu hau fina da, deitzen da Incienso, se supone que es aclamada escritora china del siglo XX, no sé qué. Era el aclamado escritor japonés. Ez du aiza irakurtzen Haruki Murakami, bai. Que es super famoso. Orduan, ez dakit, nik nahi dut hau bukatu eta hurrengo irakurri Sara Torres, Lo que hay, liburu bat, romance lesbiano, jazta. Da, jazta. A lo fácil, es que Amalia, batzuen ere komplikatzen geha gehiagit. Eta ari naiz, orain ari naiz bizitzen ez dakit, etapa kasualidade izan da, baina como me estoy haciendo la intelectual y no está yendo bien. No está yendo bien y no pasa nada. Nik behar dut beste zerbait. Nik leheno komentatu dizut, gure erronka hor dago eta nire ustez iritsiko gera. Hori bai, ez ditugu... ez dakit, igual liburu super sakonak irakurriko edo klasikoak, baina bueno, oaindikan margena dakagu. Zerbait divertigarriago bat, ari naiz pixkat eta orain ari naiz hau irakurtzen del Incienso jasi. Begira, gure tubirrit lista hori pixka bat baita ere nire ustez modu estrategikoan planteatu beharko genuke. Bai, udarari begira komentatuko dugu aurrerago, baino hori da. Nik beste plan batzuk dauzkat. Bai, hori da, nik ere. Baina, bueno, bai, espedizio kulturalak utziko ditut, Hori negurako. da, jun behar gara baita ere batzutan, nik ez dakit bakoitzak ze egoeratan, ez da, bizidan eta bakoitzak ikusiko du. Baina, egia da batzutan igual badakagula nahiko eta gehiegi gure movida guztiekin. Gauza batzutarako irakurtzen du, beste batzuk, beste gauza batzutarako. Nire kasuan, disfrutatu. Orduan, nire tubirrit lista hori, modu nahiko estrategikoan egiten saiatzen naiz eta juten naiz a lo seguro. Gero igual batzutan esperimentatu nahi dela, esperimentatzen dut. Baina adibidez, nire tubirrit zerrenda horretan. Dakatau, La voz dormida, hau erosi nun kaxildan, lehengo saioan komentatu nun kaxilda ez dela, toki, erosi zen ditun biliburu? Bai. Ez dezu orain arte horren... Ez, baina eski kaxildanekan pixka bat,
sekretuan. Piskat gezurra zan? Saiatu zera okultatzen? Hori da, saiatu naiz, hori da. Errealitatea ez ikusi. Batzutan errexagoa da, ona hartzea baino, baino ja ona hartu dut. Ez da publiko eginet, nire erazoa, hemen beste behin ere. Eta, kasu honetan, Dulce Txakonen La voz dormida, dakat, izugarrizko ilusioa, eta gogoa hau irakurtzeko, ze irakurri ditut oso review onak. Oso na omen da, bai. Nik ikusi nun pelikula zinemaldian. Pelikula aldago enekin? Bai, Inma Cuesta, da. Bai, aktore ezagun bat. Izenen inguruan eri galdezka, Amalia? Pelikula espainol bat oso ezaguna izana, nik inun negar, baina irauten baitu 2 ordu, goratzen naiz, pelikula osoa pasanura negarrez. Irakurtzen denan kontatuko izut, baina... Oso historio polita, baina oso gogorra izitzen. Bai, berriro ere, Guerra Zibila, Espainia... Wow. Eta etzan kartzela bat edo, bai. Ez dakit. Encarceladas en la madrileña prisión de Ventas. Víctimas de la represión franquista, enarbola las banderas del coraje y la determinación... Hori, nere gaia, ez da? Orduan, egia esan hori, oso iritzi positiboak entzun ditut, irakurri ditut, liburu honen inguruan, eta orduan animatu egin naiz, eta badakit asko disfrutatuko etela. Ez balimadori gertatzen, dramita, baina Nik uste gustatuko zaizula, itxura ona dauka. Bai. Eta zure tubirrit zerrenda hortako urrengoa zein, Amalia? Sara Torres, lo que hay. 100%. Segurazki ezakitere... Lo seguro. Bai, baino ez nago hain ziur, irakurketa hain ziurra denik. Zerrenda liburu bat dolua lantzen duena. Eske, azken aldean nago pixkate monotematika, baino... Da tipa batena, protagonista da tipa bat hiltzen zaiona ama eta bere amanteak uzten du bera aldi berean. Eta nola bidoluak bate egiten duten denboran, eta errua ze igual derrepente eragite izu gehiago zure bikoteak usteak, zure amakiltzak baino. Gauzatxoak. Eta holako gauzei aurre egitea ere ez da erresa. Orduan, komentatuko dugu. Hori, gero thriller bat. Gogoa daukat ere. Bai, Agatha Christieren bat. Eta Agatha Racing. Agatha Racing da idazle bat, ez dakit idazlea dan edo da protagonista da saga bat, deitzen da Cozy Mystery, osea, inglesez, ze esan nahi du honek, krimenak eta baino gertatzen dira erresuma batuan, baino ez dute bildurra ematen. Osea, dira en plan... ETV-biko igandetako pelikulak. Bai. Osa, dira, krimenak, baino Antena 3-ekoak ez dute bildurra ematen. Antena 3-ekoak izango zian? Dan más mal rollo. Vale. Ez, dira en plan oso harinak, oso goxoak, osa gertatzen dira leku polit batean, protagonista tipa emakume zar bat, detektibe lanak egiten. En plan pixkat saskretu un krimen. Bueno. Hori da, bai, Eta hori da niretzako nire serie de kultotako bat, nire referente bat bizitzan gauza guztietan. Orduan, segurazki hasiko naiz, zeurein inglesez irakurtzen detenez. Eski ya zera... ¿Qué te voy a decir? Kulta... eski, en fin... Poliglota... Zebi euskera, zebi inglesez... Dena. Frantsesez, baina... Dena. En fin... uste eta Maria, hementxe utzi dezakegula gaurko saioa, ikustezunez, kontrola ez dugu gainditu, 4 batera iritsi gera, esango nuke. Tio, gutxiago, oikoa, gero ezoikoa, no seke... Kontuan hartu beharko dugu baita ere jarrera, taldeko lana, eta gero azterketa. Ordu nere ustez, bide honetik goaz. 4 hori altxa daiteke. Eta zuek, etxetikan, gure tubirrit lista hori, begirazazue, gogoratu Goodreadsen gaudela, eskuartean izenarekin. Inspirazioa behar deztu, gomendioak behar dituzu. Edo gomendioak eman. Liburu bat ona den edo ez gure iritziak dira. Osea, igual ikuste zute gure Goodreads tubirrit zerrenda, eta esate zute, inkulta hauek aidia liburuaren inguruan saioak iten, eta ez dakite zer irakurri. Hau eta hau irakurri beharko lukete. Hori ere egia da. Esan zer irakurri. Gertatzen da. Batzutan eta askotan irakurketa asko, ez ditugu kontuan hartzen, ez ditugulako ezagutzen. Begira nola gauden, esan nahi dut. Gauzak dian bezala. Orduan, mesedez, aprobetxatu, esan zer irakurri, eta urrengo saioan
ikusiko deu. Komentatu. Ea zer irakurri dugun, zer ez dugun irakurri, eta zer dakagun irakurtzeko. Hala da. Venga, aio. Muixo handi bat.